Arratsaldeon, ze moduz ongi etorri. Ahoz ahora, eta itxarte arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Ze ondo aurrez aurre? Bazen garaia. Euki dugu, Skype bidezko harremana, azken aldian. Bai. Katakrak liburu dendarekin, liburu artean gustara botan zara, edoi? Bai. Gaur egun ezingo nuke ez da aukeratu, Ja, da hori nire habitata ez da. Gomendioak eta eskatzen deitzen genuen, zuen liburu dendara, eta orain zeure liburuarekin zatoz. Hori da. Ez da lehenenguen, oski. 3. poema liburu, Bigarrenetik 3. gainera, ia, 10 bat pasatu da. Bai. Zeure ahotsa topatzen ibili zaralako. Aurkezpenien eta entzun genuen hori. Bai. Hori izan da lanetako bat. Duela 4 urte liburu bat egiten hasi nintzen. Eta konturatu nintzen zela lehenengoa baliz bezala. Eta esan nuen, ez du berriro gauza bera egingo, orduan beste zerbait topatu arte. Ez da gauza txikia, Ahots hori topatzie, eta eroso egongo zarana, eta idazteko baliogarria izango dana, karo, pelikulako momentu honetan. Hori da, izan bazara, zintzoa ahots horrek eskatzen dizunarekin, ez? Eta aldi berean, izan barrituzu gauza kontatzeko toki horretatik, ez? Poemak bilduzuz, 4 atal eta 74 poema orotara, eta poema batzuk karga handia dutenak eta gauza asko kontatzen dutenak. Hala ere, esango nuke, ez dela liburu pisutxu inondik inora? Bai, saiatzen naiz, kopiatzen gustatzen zaizkidan ahots horiek. Eta gustatzen zaizkidan ahots horietan, basarritan hitz egiten da gauza gogorrez, ala gauza intensoez, gauza ederrez. Segurazki gauza ederrek eta gauza gogorrek duten bat-bateko dimentsio horretan, ez? Eta da, zer gertatu da. Eta zer gertatu da hori, batzutan oso errez azal daitekena, izan daiteke oso gauza lazgarria, oso gauza ez dakit nola esan. Bizitza aldatzen dizuna, ez? Baina saiatu hitz horiekin kontatzen, ez? Bada bortik, hemen, asko. Bai, hori da, eta egia esan horrek eramaten zaitu oso toki desberdinetara. Eramaten altzaitu agian jendearentzat oso importantea den zerbait kontatzera, baina sarritan ia, frivolidadearen mailan, ala oso serio hartzera, igual jendearentzat tontokeria den zerbait, ez? Baina nik hori bai ikasi nuela lehenengo poema liburutik ez, eta literaturaren lana hori da, ez? Asumitzea errealitatea ezin dela kontatu, errealitatea kontatzean beti dagoela aukeraketa bat, eta unearen arabera aukeratu behar duzula, bat ala bestea, toki batetik ala bestetik, estetika batekin ala beste batekin, ez? Unearen arabera iruditzen zait baguzela ulertzen zer dan. Orain arte entzuten genuen denporizarin pasaten da, horre gauzek, Gazti ezaran nien esunek ulertzen ezer, eta bale, unearen garrantzia, unearen arabera hori dana, iruditzen zait baguzela ulertzen eta unearen arabera guk geuk barbina izan arren. Bagian beste gauzatzu behar ditugula, edo gauza batzukaz konformatzen gara beste batzuk ez ditugu ikusi nahi, ez dakiz zer badakiz zer, eta zurrunbil honetan guztian, badauka ziugeletatik, bai. Claro, bai. Liburuak, honetan guztian pandemia bat, eta zuretzat biografikoki oso gogorra izan den momentu bat. Bai, izan da, jende askorentzat bezala oso gogorra, eta jende askorentzat bezala, bestelako gaixotasunekin, istripuekin, ez? Sarritan gertatzen den zerbait. Eta beti da arriskutsua, eta bereziki horrela egindako liburu batean oso gauza kutxunei buruz hitz egitea. Ez da gauza bera huts egitea Labezomorroi buruzko poema batean, ala huts egitea aita hiltzen ari zaizun poema batean, ez? Orduan, hor behar dituzu lagun honak eta editore finak esateko noiz asmatzen duzun, noiz ez, eta noiz egon daiteken pasarte bat zure bizitzan oso importantea dena, baina ez baduzu lortu literarioki hori ongi ebaztea, bereziki poema hori liburutik kanpo geratu gara, ez? Galdetu nahi zut, noiz idatzitakoek dien, zeintzuk gehituta, zeintzuk kanpoen etorrek gauza guztiak, aurretik eta astu aurretik, titulua, eta azala. Bereztiak, bat eta bestiek. Titulua, hau da, 3. poema liburua, eta da, egiteko asmoa dudan azken aurrekoa. Orduan... Hori zela esatezu. Hori erabaki nuen duela... Esan eta superserio geratzen zara gainera. Oso serio gainera, bai.
duela 14 hilabetera erabaki nuen, esan behar dizut, esan nio lehenengo pertsona gure aita izan zela, eta zure reakzio berdina izan zuela, nola erabaki dezakezu hori orain ez, eta orain eutxiko diot bai ala bai. Espero dut laugarren hori egiteko denbora eta gaitasuna izatea, ez? Jartzen ditudan premisa horiekin. Poesiari dagokionez. Poesiari dagokionez. Ulertuko dugu, Bai. bale. Horretaz aparte, aurreko bia bezala S letrarekin hasi behar zen, dira pixkat hori da testu ingurua ez, titulua jartzeko, eta gero, liburu honetan ardatz importante bada genealogia. Orduan, bueno, sorrerari buruzko erreferentzia bat egin nahi nuen tituluan bertan, asko gustatzen zait ekialdeak 20. mendeko geopolitikan duen ikuspegi hori ez, gure ama sarrita esaten zuen ekialdeko jendea ez. Ekialdeko jendea izan zitekeen berdin albaniarra, ala errusiarra, haien artean ez dutela daukatela ez dakite siziliar batek eta daniar batek duten antzekotasun bera ez. Baina, 20. mendeko geopolitikak ez dakit alderdi berean utzi zituen ez. Orduan hori gustatzen ditzaidan. Gero gure herriari dagokionean ere, sarritan aipatzen da iparraldea eta hegoaldea, nik uste dut onartzeko garaia dela 40 urteren ostean, badaudela hor beste baita ere, ez bereizketa batzuk markatzen dutenak, nahiz eta guri, niri behintzat gainditzea gustatuko litzaizkiguken, errealidade diferentea sortzen direla, ez? Errealidade instituzional horietatik, ez? Eta seguraski hori izendatzeko modurik eleganteena niretzat da ekialde mendebalde, ez? Iparralde ekialde mendebalde, horrela azpibanatzea eta ez egun dituzten izen ofizialak, ez? Orduan, bueno, balio zidan horretarako guztirako, ez? Gero 20. mendeko ekialde badau, baina 21. mendeko Euskal Herriko ekialde hori badau, Iruñerria asko, Nafarroko paisaiak, familia esan dugu, badau, ez da? Portadan beba? Bai, hemen da bertzen da, beste gure Amatxi Pilar, Arrasateko San Cristobal mendian, gaur egun hemen dago Arrasateko hilerria, eta, bueno, nolait esaterren, gure amatxiren argazki asko dauzkagu, naiz eta gerran asko galdu ziren, izkutatu zituztelako lapurreten beldur, eta gero usteldu ziren. Eta, bueno, dauzkagun argazki ditako gehienetan, nahiko irribarretxua gertzen da beti, ez? Belaunaldi hartako galtzaile gehienei gertatu zitzaien bezala, bizitza bat izan zuten, gero gerra iritsi zen, eta batzuk gelditu ziren, bera bezala, hamarkadak, beren haurtzaro eta lehenengo gaztaro horretan bizirik, ez? Eta gerora, liburuko azken poema plus ultra ditzen den horrekin, nahiko garbi ikusi nuen, liburua ireki eta itxi berarekin egin nahi nuela, ez? Eta, bueno, tartean askotan agertzen den personaia bada. Amuma hoiei omenaldi txiki bat iruditzen zaite gure adin bueltako jendearentzat hain bereziak izan dienak, eta esan dako, ze testu ingurutan eta ze sasoitan bizizien kontuan izan da, irudipena daukat zuk izan duzula, berba egiteko aukera hori amumarekin, neupe izan nuen, eta kontatzen zizkean gauzatxuek. Claro. Eta orduen, bueno, azte omenaldi politxe, ez da? Argazki bat, aztalan jarri, eta batez be, eurek nortzuk izan ziren gogoratu, usainen bidez, lekuen bidez, gailetak kajen bidez, eta bar. Bai, bueno, guretzat oso persona importantea izan zen. Eta izan zen, nik liburu hau ontzenari nintzenean, gogoratu nuen, Lander Garro ezagutu nuen eguna. Gaztezulako elkarrizketa bat egin zidan, nire lehenengo Durangoko azoka izango zen idazle gisa, 2008an, eta momentu batean Landerre galdetu zidan ia nondik zetorkigun etxean kulturzaletasuna, ez. Danik, ezakitu songi zergati, baina zuzenean amonarengan pentsatu nuen, naiz eta logikoena zen, esan edu antzerkira gindoa zen, gurasoekin. Baina, bueno, bazen norbait eskolara joan zena, biteri eskolei esker, izan zirela eliteko eskolak pobrentzako, Gipuzkoan egon zirela 11, uste dut bakarra dagoela zutik gaur egun Hernanin, eta eduki zituzten, bueno, puntako pedagogiak eta bar, eta horrek aldatu zuen belaunaldi horretako emakumeen parte bat, ez? Beste gure amona.
Zebera zen langile klaseko emakume bat, bere senide guztiek fabrikan lan egiten zuten, ez? Eta bueno, hor piztu ziren zaletasun batzuk, irakurketarekin, aritmetikarekin, naturarekin, eta gero beste batzuk bertan zeudenak esaterako politikaren ingurukoak, ez? Orduan, bueno, esan daiteke gure etxean beti egon zela hor giro bat, besteak beste berak sustatua. Beraiek gainera izan ziren, gure amona arrasatekoa zen, baina, bueno, ezkondutakoan Iruñan bizi izan zen, eta jaio ziren, ez jaio biologikoki, baina erditzera joan zirelako arrasatera, aita, osa eta bar, eta besteak izan ziren, gerra ostean aurkitu zituzten aukera guztiak, baliatu zituztenak adibidez euskararen inguruan gauza sustatzeko, hasi mezatik, hasi gaur egun euskalgintza dituko genuken hori, Eusko Bazterra ditzen zen txokoan Iruñeko San Jose plazan, eta bestelako gauza asko, ez? Eta gero izan zen norbait, ni beti harritzen ninduena, ez? Eta anedota asko daude, baina horietako bat izan daiteke Euskal Jai gaztetxea usten ari zirenean, gure amona oso alde zegoela gaztetxearekin, eta nire beti zitzaidan oso bitxia, gure amona joate zen asteburutan oraindik Euskal Mezetara, ez? Eta iruditzen zitzaidan, nire nerabezaroko edo gaztaroko ikuspegitik arraroa. Gero hasten zara ikusten jende horren gaztaroan zeren alde zeuden, eta nola haien munduko gauzari normalena, haiek egiten zuten bezala dantza gaztetan, antolatu guztitarako, ez? Grebak egiteko, ala dirua lortzeko ezaki zertarako, ala mendira joateko, ez? Eta bueno, sarritan, alako belaunaldi bat galtzaia denean, eta hori Euskal Herrian toki askotan nabarmena da, galtzen da jende horren ondare guztia, ez? Nabarmenena izan daitezke bizitzak, izan daitezke espetxaldiak, baina galtzen da dena, galtzen dira abestiak, galtzen dira aldizkariak, galtzen dira liburuak, galtzen dira topalekuak, ez? Eta, bueno, hori ere galdu zuten haiek, eta, bueno, batzuei esker iritsi zaigu, eh? Amets handiak egunerokotasuna, lan handia egin behar izan zutelako gero. Dinot, gerra bat eta gero, buelta ematen horri guztiari, geupe gogoratzen dugulako, muma landa lan beti, ezta? Familia aurrera atatzen eta aldan moduen aldantana egiten. Ematen duelako amurro apur bat, pentsatzen hasten zara nien, nik askotan gaia urtietan izan dudalako, ez zoto niri buruz berba egin nahi oso triste jartzen egilako. Claro, dau bizitza bat, eta dau mugimendu bat, eta dau hor, dana, eta mozten da, sekulako atzera kaldi bet dau, isiltasun bat dau, eta orduen, batarteka, bagatoz gu, eta badatoz, autore barriak eta sortzaileek, erreibindikatzen hori dana, maiz eta liburuan esan dakue, oroitzapen horiek, maleta baten sartun eta danak nasian dauzen, poesiak zetako lagundutzu, edoi, dinot, oroitzeko, ez talako gero amumari buruzko poesia liburu bat, ez talako gerrari buruzko poesia liburu bat, dalako, lehenengo pertsonan berbetan dabilen persona batek, autorea, seguraski, bizi izan duena, lehen, orain, datorrena, eta bar. Bai, nik uste dut kasu... Oroitzeko ariketa bat izan da hau? Bai, nik uste dut dela pentsatzeko ariketa bat. Eta batzutan zerbait ederra edo zerbait baliagarria gertatzea izunean, pentsatzen duzu jende guztiak eduki beharko lukela aukera, ez? Eta niri balio izan daite liburu hau izango zen horretan lan egiteak eta pentsatzeak, pixka bat kokatzeko gure bizitzako gauza batzuk. Eta batzuk liburura iritsi dira, beste batzuk ez, baina egia da, zuk zerbaiti forma ematen diozunean, hau Begoña del Teso izan zen liburu honen lehenengo irakurletako bat, horrendikan liburua bukatu gabe zegoen, baina, funtsa bazegoen, eta oso garbi ikusi zuen adibidez, hemen gure kotxeak, 25 urte dauzkan Audi A4 zuriak poema luze bat dauka. Eta berak esan zidan, eske orain, zuen kotxea da poemako kotxea, ez? Eta hori du literaturak, ez? Nik uste dut aukera bat dela bizitzako elementuen inguruan pentsatzeko, ez? Eta zuk zure gure esaten diozunean, honi poema bat egingo diot. Orduan, elementu hori ja bihurtzen da beste zerbait, ez? Orain gueti ez, izan dituzu? Orain sortutako ez, honi poema bat egingo diot?
gertatu dira bi gauza. Hemen badaude materialak lehenengo poema liburuaren aurretik idatziak. Eta badaude materialak imprentara bidali, baina bi aste lehenago idatziak. Eta sarrita gainera kronologiarekin ez du harremanik. Tonue oso antzeko edako ilakonak. Hor bai gertatzen da gauza bat, pixka bat paradoxa bat dena, eta da, nik ikasi dut horrela idazten liburu hau egiteko, aurreko bietan ikasi nuen bezala, ez? Eta sarritan gainera, adibidez, editoren txartel horiak horrekin zuen zerikusia, eta da, hau da oso simplistak, ala, ez? Orduan, bueno, nik ikasi dut besteak beste, ez dakit, murgildu naizelako egile batzuen ahots horietan, ez? Eta orduan disparatzen zaizkizu gauzak, ez? Eta batean, ia edozer burutik pasatzen zaizuna bihur daiteke poema batean, ez? Orduan, alde batetik oso ederra da, sentimendu hori, baita ere, bada pixkat mozkorraldi bat, behar duzuna jendea inguruan, esateko, bueno, ez dakit, zuk ikusiko duzu, baina hemen ez dago, ez? Hemen ez dago poemarik, ez? Baina bai aktibatzen zaizula, ze azkenean konturatzen zara garai, harreman, toki bati buruz idazten duzunean, idazteko ariketa horretan, pentsatu duzula, dedikatu diozula, ez? Gauza bera gertatzen da, egin ez dituzun poema horiekin, ez? Baina ariketa hori, edo izure kasuen, jarraitu alzaitugulako. Jarraitzen zaitugu irratizen, irrati ezberdinetan, jarraitu alzaitugu zutabegile moduen. Klaro, zutabegile moduen erakusten zune, eta hau guztiz ezberdinak diez. Eta pertsona bardine momentu bako txian, une berberien, esan nahi dut. Orduen, bada ariketa bat, poema libururako zer, edo poeta jantzi hori, eta bestela, bai, eta batzutan gertatu zaite. Ez dakit, Josepena honekin zutabe bat egin nuela, hortikan poema bat egin ziteken. Hori gertatu zait. Edo kontrakoa, ez? Nola idatzi zutabeak, poema liburu berri bat daukazunean, ez? Bai, ni saiatzen ari naiz zentzu horretan poema liburua babesten. Eta orduan, horrek nola baita esaterren mugatzen zaitu irratian hitz egiten duzunean, ala idazten duzunean, baina aldi berean, liburu honekin ikasi duen gauzetako bat da, mugek askatzen gaituztela. Zuk zure buruari esaten diozunean, hemendikan ez joan. Horrek esan nahi du, handikan ez, baina gainontzeko toki askotatik joan zaitezkela, ez? Orduan, zentzu horretan, ariketa hori nire ustez ezakit. Eskerrak azken aurreku dan, dorduen, harin kenduko datzun, azkena kaleratzen zunin, buruko mine, kendu eta lo egingo duzu. Poemak ez dirako egongo dantza. Baina ez da inerreixa, esan dut, adibidez, hemengo ahotsa aurkitzen oso zaila egin zait, eta oso zaila egingo zait, hemen aurkitu dan ahotsa gainetikan kentzea, ze orain nire ahotsa hau da. Ahotsa oso ondo dau. Bai. Ahotsa oso ondo dau. Eta zure kasuen ariketa egin zu, geruzak kentzen, simplifikatzen, eta horrazten barruen dakozun dana zurrunbila bazaralako. Zau entzuten eta zau irakurten, prensan egunerokotasunien, ze analizi egiten dituzun, azkanien dakozun, iturri danatatik, hemen musikaz asko dakizulako, musika klasikue, zure autore komunistak, denetarik dagoelako hemen, edo ibazara da gaztetatik ganera, gauzasko buruen, gauzasko jarri naia, gauzasko jarri, gauzasko emon guri, eta hemen egin zu kontrako. Gauzasko dauzen arren, ez dakizelan esan. Nik sinatuta egongo balitz izango zen, zema gauze konta dauz ilaskik, baina zuk ekarrita, da, ze ariketa, egin doik. Bai, ariketa hori, nik bi gauzan euskan, batetik ez nituen ISBN-ak bildumatu nahi. Uste dut, hortatik bizi bazara ez duzula beste remediorik, baina zure aizialdiko proiektu bat baldin bada literatura, uste dut denbora guztian liburuak argitaratzen aritzea, niri ez zait interesatzen. Iruditzen zaidalako, kentzen dizula gaitasuna, hori egiteko, ez? Eta da, bigarrenetik,
hirugarrenera oso gauza diferente bat egiteko. 2 urtero poema liburu bat egiten baldin baduzu, badaude egileak, bizitza guztian liburu bera egiten dutenak, eta beti da liburu zoragarri bat oso handia direlako, zerrekin Joan Margarit. Baina badaude beste egile batzuk, eta niretzat hemen super garrantzitsua izan den norbait adibidez izan da Louis Gluck, eta nik uste dut akats handia egin zuela, berak bere poesia osoa nolabait itxi zuen, baina gero arau hori hautsi zuen eta argitaratzen jarraitu du, eta nik azken ez diot irakurri, baina azken aurrekoa bai, eta klaro, oso ona den norbaitek beti ditu gauza ona, baina ez dago aurreko liburuen mailan, ez? Eta ez da bere buruari jarri dion promesa bat hautsi duelako, ez da kontu mistiko bat. Da baita ere, ez, dauzkazun... Hori iritzi bat, bai, ez da lege bat, Esan nahi du. Claro. Topatu zuen, egindako 9 urte harin esaten da. Basabiltze, da beste liburu batzuk kaleratu zuztartien. Baina, basabiltze topaten, ahots poetiko bat topatzen zu, eroso zauz, ustez, aurretik izandako poemak, baina esan didazu, kaleratu aurretik liburueia sartu behar zanien imprentara, poemak eta poemak sortzen da biltz. Klaro, hor, ze alzu egin, sortu bikoitza da biatara. Claro, ez, hor gertatzen zaizu gauza bat. Dorain zuk esatezulako zure legia inon iratzi barik dagoena, ez azken aurrekoa, eta... Bai, baina nik uste dut, horrek ematen diola, edo bintzan niri ematen didana da, bizitza mugatua da, eta onartu, ez? Hori da pixka bat, harik, eta orduan, nik hemen irekitzen ditut bide batzuk, adibidez, natura, animaliak, gure bizitzan izan ditugun harreman intimoak, gure gaur eguneko paisaiak, aitatasuna, gure amona, ospitalak, ez? Guzti horietan jarra daiteke. Eta nire orain, bide guzti horiek irekia dauzkadanez, aktibatutan nago. Orduan, zuk zerbaiti buruz idatzi duzunean, ez? Pentsatzen duzuretza bezala, ez? Plato batean egon zarenean, beste plato batera baldin bazoaz, badakizu gutxi gora bera nola funtzionatzen duen, ez? Orduan, adi zaude, baina, ez daukazu aukerarik agian hori aurrera emateko, ez? Ni bakit, igual da pixkat kontraintuitiboa, ze gaur egun pentsatzen dugu, egon gaitezkela 500.000 gauza batera egiten, baina nire behin informatikari batek azaldu zidan, eman dezake ordenagailua aldi berean prozesua baino gehiago egiten ari dela, baina ez. Egiten du pat, oso azkar, gero beste bat, gero beste bat, gero beste bat, gero beste bat, gero beste bat. Orduan, hori da. Bale, izan leike. Zebil uste ariketa. Ikusi zaitzuten nien, kafetxu hartuten. Zebil uste ariketa, zeo zer esan zu, sexutik dau hemen, familia dau, eriotza dau, gainera, amatxirena eta mumarena, planetan sartezalako, bai, segurazki aitarena ez, aita oso pertsona ezaguna be, bai, nahi dut esan, guk kanpotik ikusle moduen be, apur bat irakurri dudanien izan dalako, edoik zer dinon, oneri buruz, ezta? Zeuen bikote... jaioetzan ume bat bebai dau. Nahi dut esan, dau bilustarik eta ikaragarri bat? Zelan egiten da hori? Egile moduan, segurazki horretik ez dut idazko inoiz poema liburu bet? Erreferenteak, niretzat gertatu dira bi gauza, batetik. Nik genealogia familiar bat marraztu dut hemen, baina baita badago bat poetikoa oso nabarmen, ez? Emily Dickinsonen azten dena, Edna Vincent Saint-Milek jarraitzen duena, eta gaur egun Louis Gluck eta Sharon Oltze jarraitzen dutena, ez? Gure herrian ere landu da, eta hor daude Leire Bilbao, edo Miren Agurmeabe poesian, ez? Baina, gauza bat nuen faltan eta liburuaren irakurle batzuk honezkeroia itzuli didate, ez? Eta da, irakurri ditut emakumeak, adibidez, abortuak izan dituztenak horren inguruko poemak egiten, kriston poemak, baina nik nahi nuen ere poema bat aldamenean dagoenarena, ez? Eta joan den astean irakurle bat etorri zitzean emakumea bera, baina bera ezen izan haurdun egon zena, ez? Eta ez nintzen konturatu solasaldian bera sartu zen arte zer zen esaten ari zena, zen ikusten nuena zen bera zela haurdun zegoena, ez? Eta hor konturatzen zara, poema horrek zehazki
ez du bere funtzio nagusia beteko eta da galdu duzun hori ez galtzea. Baina, gerta daiteke solasaldi bat adibidez poema horren bidez, konplizidade bat sor daiteke horren ingurukoa, ez? Ala konplizidade bat, fabriketan 70ko hamarkadan egon zen jendearen ondorengoena. Bueno, ez dakit, hori ahalbidetzen du. Lau atal, esan duz, 74 poema, asko kaipua, aurretik lau atalek bebai, bakoitza bere izenburuarekin, zema gustatazten niri, olako poema liburuek, badatozenak bakotxa danien opari bat, eta bakarra eta tituluarekin eta hori dana. Ez tozko gazterik, baina transmisiotik asko egongo da bebai, gu umeak ginenien, aurrekuek eta arbasuak nortzuk ziren, eta zergaitik garalakuek, eta orain umiek datozkunien, ze heldu klase izan algaran bebai, zelan iristen garan horra, esan dakue, gaztarako maitasunak, asko gustatu zait eta asko kotilatu dut, edoi, asko gustatu zait, gauza asko. Estimatu da. Zure sexu harremanak eta dana da fikzioa, dana da biografikoa, dana da... Nik esango nuke lehengaia dela dena egia, eta horrek asko mugatzen zuela liburua bera. Niretzat oso importantea zen, ez dakit, iruditzen badole idazle batzu frivolizatzen dutenak beren intimidadea kontatzearen inguruan nik ez nuen nahi inor deseroso sentitzea. Orduan, ezin nuena egin zen norbaitekin izan duzun harreman intimo bat kontatu, persona horren oniritzirik gabe. Orduan, horre behartu nau, euskara ez dakiten eta kilometro askotara egongo diren persona horiekin kontatzea eta Euskal Herrikoak ez jartzea adibidez. Baina gainera, lehengoan Uxue Gutierrezek galdetu zidan elkarrizketa batean, eta esaten nion, afera ez da ez ditudala publikatu da, ez ditudala idatzi. Ez dut nahi inon egon daitezen horrelako poemak, iruditzen zaidalako hor ja ezarelarik eta poetiko bat egiten ari ez. Eta kontatzen dena guztia lehen gaia benetakoa da, nahi baldin bada, baina ezakit. Saiatu naiz errespetu handiarekin egiten eta horregatik poemetako asko konsultatu behar izan ditut. Zer iruditzen zaizu, hau kontatuko dut, bestea kontatuko dut. Guztia ez, baina gehienarekin ariketa hori egin behar izan dut. Eta gero seguruenik poesia egiten duena. Azkanien nik ulertzen dudana poesiak edertasuna izan behar du, unibertsala izan behar da, zentzu baten, zapore batek leku batera edo pertsona baten gana eruten zaitxunien, oroimen hoiek, detaile hoiek, Portugalen erositako diskue zer da onena zugaz erosiotelako edo onena dalako goikomendian elurra dago kantatzen dauen osabie, txakurra hil zitzaion, historiako irakasli eta bar. Badauz, detaile hain txiki handizek, edoi, segurazki hori ala, poema liburu bat egitea? Bai, kasu honetan, alako poema liburu bat da, ulertzea, ze importantea den, gure zakurra, gure auzokidea zaintzen duen Kolonbiako emakumea, gure igogailua konpontzen duen teknikaria, gure lehioak aldatzen dituzten gizon bulgariarrak, ezakit. Bueno, hori dago, baina nik esango nuke gainera, pentsan nire alegina izan da, kostumbrismo horik ez egotea literatura, ez? Zerua eta zua, ez zut galdetu, YouTube kanala begirako zu? Bai, bueno, hasi berria, egia esan, eta nahiko zahar, gauza batzuetarako hori ere bai. Baina, bueno, bai. Ikusentzunezko kanal bat bai, bestak beste, poema batzuei, bueno, estalki audiovisual ere jartzeko helburua daukazuelako. Hori da. Ikusten gabiltze pare bat, bigarrena be, kaleratuta, eta zuen YouTubeko kanalien entzungai. Edoi Etxarte, bazabiltz! Arrakastapur bat izaten sortaldeko ekaz. Badabil, liburuen mugitzen, ez da? Egia esan, ez dakit oraindik liburua bukatu dudan, zer Rubenen nire lagun honenak liburua imprentara bidali genuen esan nion, mezua bidali nion, jazta, bukatu dut, ez? Gauza askorengatik, bai behar nuelako etxean esan bukatu du liburua, baina baita ere doluarekin zerikusia zuten kontuengatik, eta berak erantzun zidan, eta esan zidan, ez duzu bukatu. 100 lagunek irakurri arte, liburua ez dago bukatuta, ez dakizu nola irakurriko den, ez? Orduan, bueno, nik uste dut iristen ari garela 100 irakurle horietara, eta oraingoz,
egia esan, oso ederra izaten ari da. Ze ondo, gozatu, horretarako be segurazki izango dalako, eta esan dako, barroko minek, hainera ederrien jartzeko be, borrariketan handi bat agolako atzien, eta hemen, mina badau, eta bai oso era errezien eta oso era gozuen irakurtzen dana eta pentsarazteko emoten dagoena hori dana. Zorionak edo egitxarta asko gustatzen zugaz egotie? Mila esker, baita nire. Hori txaketie super sortaldeko. Nik uste dut ez dakit telebistan noiz baita esan den 2021 ekialdearena dela, baina hor utziko dugu. 2021 ekialderena izango da, edo beti dator, por cierto, beti dator Parizekaz, Katakraken azkena, ze liburu honak kaleratzen zuen banaini, bastante sale zuen argitaletxeeko liburuena. Eskerrik asko, 21. mendie ekialdekoa izango da, mendebaldeko senyoro batetinotzu baietz. Eta danok arala, danok bat. Bai, hori da. Edo eskerrik asko? Mila esker. Musika purtsuet, Mikel Moreno, biharra osa hora dator. Mikel Moreno bakarkako bidean kauta taldean ezagutu genuen, eta orain bakarlari moduan dator zegogo bihar berarekin egoteko zita daukagu. Pilar Kaltzada, zen modu, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hirukote osatuta gatoz. Bai. Feliz Herrieta, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zeran zauz? Ondo. Bueno, Glasgowra begira jarriko gara, bestak beste berehala Odei Arrausirekin bat egingo dugu, badakizue gure lankidea dela, Euskal Telebistako lankidea, eta Bilbotik abiatuta Glasgowra iristeko helburua dauka berak, ahalik eta isurik itxien eginda, hori izango da helburuetako bat, eta bidaian harrapatuko dugu, eta berarekin zuzenean bat egiteko aukera izango dugu berehala. Zerekin hasiko gara, Pilar, ikusten ditugu munduko agintari guztiak, gainera G20aren bileratik gero, Glasgowen batu dira barriro be, bi norabide aipatzen ari dira, eta iruditzen zait, bastante agerian geratzen ari dela, ezta? Bi norabideko, goi gailur bat izaten ari dela. Eta orokorrean norabide oso desberdinetan edo ez ote doazen munduko herrialdeak, ezta? Erroman elkartu dira G20ko herrialdeak. Horre Trebiko iturrian atzera txampona botaz eta ikusi ditugu, ezta? Eta antza hor konpromiso bat hartu da. Orain konpromiso hori dator Glasgowko gailurrera, ez dezagun ahaztu, Nazio Batuen erakundeak antolatzen duela foro hori, eta badatoz, ustez, zerbait adostuta, aldez aurretik, zerbait, esan dezagun, desiente, adostu dutela, gutxienez, berotze mailaren topea edo finkatu dutela. Nei, hone guztiak pentsarazi dit, hau ote den, munduko gaitzak, era honetako gaitzak, konpontzeko daukagun sistema, ezta? Bistan da, multilateralismo edo deitzen den horretan, fedea jarri behar dugula, ezta? Munduko arazoak bestela nola. Baina ez dakit bere momenturik onenean ote dagoen munduko gaitzak bideratzeko sistema hori bat,
Eta bigarrenik, ez ote duen behar, eraldaketa bat, 21. mendean gaudela aztu gabe, ezta? Noiztik datorren sistema hau ze ekarpen egin duen, eta hori nik uste dut begien bistakoa dela, eta ezin zaiola inungo, ezin zaiola garrantziak kendu, noski. Baino, iruipena daukat mendeak oso bizkor egin duela aurrera, eta guztia kudeatzeko dauzkagun sistemak ez hain bizkor. Ordea, oso motelduta gelditu direla, oso zaharkituta gelditu dela, oso denbora gutxian, eta ez dakigula, zein izango den, barkatu metafora, ez da? Baina munduaren sistema eragile berria. Aktualizazio bat behar du, gure ordenagailuek horren maiz eskatzen diguten aktualizazio horien pareko zerbait behar du, eta ez dakit iristen ari otegat. Oso interesgarria da esaten zabiltzena, baina hau da daukagun sistema, eta orduan daukagun sistema honetan, honen balioa, danak batuta eta danak bat eginda, eta galdetu nahi txutie be bai, Unai Pascualekin berbetan beste egunien esaten zuen berak, negazionismo barria izango litzatekela 2030erako konpromiso horiek 2050 daude, Txinak esan du 60, Indiak esan du 2070 eta bar, eta bar. Claro, gertatzen dena da, nik uste Pilarrak esaten duenaren arira, lidergo kontu bat ere badagoela, ezta? Gerra hotzaren blokeak zirenean, hau zan, txokolatea egiten duen pakito horret dantzan bezala, ezta? Batek aurrera egiten duenean, bloke bateko guztiek aurrera egiten zuten, eta besteak atzera egiten duenean, hori desagertu edo desegintzenean, hor gelditu zen egoera multipolar bat, estatu batuen lidergopean edo. Egoera honetan, momentu honetan, estatu batuen lidergoa apur bat desagertzen edo azukre koskorra bezala desegiten ari dan honetan, multipolaritate horretan, Txina, India, Brasil bera, beste Rusia, beste logika batzuk ere agertzen ari. Agertu ez direna gainera. Bai, baina logikoa da, esan nahi dezea, azkenean ingurugiroaren inguruko erabakien txamponaren beste aldea, Pilarrek ere esan duen bezala, garapen eredua da. Eta gure garapen eredua hazkundean oinarrituta dago. Eta hazkundera beranduago iritsi diren horiei eskatzen zaie momentu honetan esfortzua egiteko gainontzekoak gu barne hazkundera iristeko erabilitako bideak momentu honetan eraldatzen ari direnean. Eta, klaro, momentu honetan Greta Thunberg ere entzun dugu egun hauetan, ezta? Esaten bla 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 asko eta ekintza gutxi. Nor izango da lehengo ausarta? Munduko herrialdeen artean, interdependentzia duen herrialde horien artean, esango duena, ez nik eskufrenoari emango diot, eta nire hazkunde eredua, nire garapen eredua aldatu egingo dut, ondoren beste konpromiso batzuk hartzeko. Baina betikue, eztabaida baten, algarazi esaten, zuk arrazoinik hau egin nuelako. Praktiko izan da, momentu honetan, 9.000 milioi pertsona gaz munduen eta daukagun datu hauekin, nahi esan, zer egin behar da. Naiz eta zu harina oazi, bestie harina etorri. Bai, baina foroak berak, eta nik hor ados nago, foroa bera ez da espazio egokiena hortarako. Eta logikoa da, azkenean konfiantza oso landuta ez dagoen espazio batean, norberak esatea, hombre, ni Txina balin banaiz, niri estatu batuak eskatzen didazu orain murrizketa bat egitea, baina zure garapen eredua, 20. mendean nagusi egin zaituen eredua, hau izan da. Eta nola orain hau egin dezakegu? Horrek eskatzen du beste motatako harreman bat, beste motatako konfiantzara ikitze bat, eta beste motatako erabaki hartze bat. Eta orduan, edo batzen ditugu, eta niretzako hemen dago utxunea, edo batzen ditugu ingurugiroarekiko erabakiak eta erabaki ekonomikoak, ereduaren inguruko erabakiak, mundu mailako ONG edo irabazi asmorik gabeko elkartek esaten duten bezala, gure kasuan gertutasunagatik Alboan aipatuko dut, ze Alboan ari da asko diskurso hau egiten, ezta? Edo batzen ditugu bi elementu horiek, edo ez dago zer eginik etorkizun ertaineko edo luzeko erabaki hartzeetan. Eta horrez gainera, eta horren gainean pixkate eraikiz ere bai. Zertaz hitz egiten ari gara, ingurugiroaz ala justiziaz? Eta ze justiziaz, gaur egungoaz ala belaunarteko justiziaz? Etorkizunari begira, justizia soziala ziurtatu nahi baldin badugu, ingurumena hartu beharko dugu kontua, baina ez bakarrik ingurumena. Hori, hasteko. Hau da, zein da egunotako eztabaidaren
objektua, ez? Ze bestela zehar bidez gabiltza. Bestela 1,5, 2,7, horrek ze implikazio dituen. Eta ze implikazio ditu bakarrik ekonomian, ez? Ze implikazio dituen herrien garapen itxaropenetan. Garapenerako eskubidea daukagu herriok eta herritarrok, baina garapena ulertzeko modua ere, nik uste dut birplanteatu beharra dagoela. Hau da, hor badago, zerri deitzen diogun garapena, baldin bada, herri guztiek izan dezaketela itxaropena alako batean, G20an, parte hartzeko haina, barne produktu gordina pilatuko dutela gureak egin du. Munduak ezin du hori jasan. Zerri deitzen diogu eta nola gauden prest, globalizazio osasuntsu baten izenean partekatzeko. Eta modu dinamiko batean, hori ere bai. Oda, fondoko itxasuan, ez dakit denok bat gatozen zein den eztabaidaren garrantzia esaten dugunean. Baina horrez gainera, eta formari lotuko natzaio oraingoan, eredua elkartu foro batean, 10 egunez, diplomaziak asko egin dezake, baina gainerako disiplinek urteetan egin ez dutena, egingo duenik nik pentsat ez dut uste. Eta gainera, eragile funtseskoak falta dira. Ze Bigarren Mundu Gerra eta gero elkartu zirenean munduko potentzien esku zegoen norabide bat ala beste aukeratzen. Gaur egun, estatuek duten poterea ikiragarria da, ez dut horretan zalantzarik egiten, baina ez dira bakarrak, xake taula horretan. Beste eragile batzuk daude eta ez daude zuzenean ordezkatuta foro horretan. Badakigu zeharka ordezkatuta daudela. Ze Glasgowen plenarioetan elkartzen direnak gutxi batzuk dira, konparatuta ondoko lobby zeatan elkartuko direnekin, eta aurreko hilabetetan elkartu direnekin, ez da? Horre berak ahuldu egiten du demokraziaren ikuspuntua. Zenik ez dakit Boris Johnson entzuten dudanean nor entzuten ari nahi zen. Ulertu dezaket bere herrialdearen interesak defenditzera digoazela, baina herritarrena, konpainiena, finantza merkatuaren... Oso nahi izango naiz. Alere nahiago dut hau, Boris Johnson hau, orain artekoe baino, oso kritiko izan dena kausa honekin, azkenien elkartu gara, kausa honengatik, horregaitik esaten nuen, iruditzen zait, merezi zuela argazki mundial bat kausak gero esan arren, guk 70, baina behintzet egon merezi duelako, hausnartzie, lobby horiek ere, ez dutelako biziraupenik izango ingurumen barik. Nik uste horretan ados gaudela, ez? Esan edet, kausak merezi duela, kausak hor daudela, nahiz eta ni pertsonalki ez nagoen prest odei bezala bizikleta eskuteko ez dakin noaino, hortarako bai, elku beharrala borondate estu bat, nik ero zorionduko dut berarekin hitz egiterakoan, odei eta lantalde oso. Bai, gure kontraesanak mai gainean jarri behar ditugu. Baina horretan, nik uste dut tresna bera dala pixkat auzitan jartzen ari garena, ez? Eta tresnan gobernuen beraien kapazitatea eraldaketarako, Greta Thunberg berriro aipatuta, Gretak esan du gizarte zibilarena izango dela horretan protagonismoa. Eta hala behar du, nik uste gobernuek badaukatela intzidentziak gaitasun bat, Pilarrek esan duen bezala, lobbyak ere hor daudela, enpresa multinazionalak, bakoitzaren interes eta sektoreak, kontuz, legitimoa direla, ze lobbyak aipatzen ditugunean, ematen du aipatzen ari gerala, zerbait itxia, zurruna, beltza, iluna, eta batzutan horrela da, iluna da, baina edozein kasutan, denok, bakoitza gure esparrutik, askotan egiten dugu lobby lan bat, gure interesak aurrera ateratzeko, berdin du zehar lotan, ez da? Baina, esate baterako, isurketena, eta ez dira iritsiko, 2030 zegoen emuga moduan, eta ikusten da ezetz, 1,5 gradu horiek 2030erako, hasi direla esan duguna, batzuk, prest dauz da beste batzuk, ez? Eztabaida guztiekin, justua da batzuk lortu dutena gero bestiri esati ez eta bar, eztabaida guztiekin, baina esate baterako deforestazioari dagokionez, 2030ko data hori jarri dute, basoen deforestazioa gelditzeko konpromiso hartuten daue 100 herrialde baino gehiagok. Brasil barne. Bai. Ezinbesteko edana, uholdeak, suteak... Zalantzarik gabe. Nik ez dut inolaz ere zalantzan jartzen, behar ez denik, era honetako sistema bat. Kontua da, ordezko sistemarik ez daukagula. Eta iripena daukadala, gisa honetako gaiak hain multifaktorialak direnak,
alako inpaktua daukatena, ez bakarrik etorkizunean, gaur egun ere, alako inpaktu erabatekoa dutena mundu mailan nola gobernatzen dira. Askotan hitz egin izan da gobernantza eredu berriez, eta nik uste dut kasu honek oso agerian uzten duela, ez dut esango zerbait guztiz berria behar denik, baina evoluzionatu egin behar duela, ne ustez zalantzarik gabe. Eta lobia aipatu dut metodologia bezala. Oso lobia esaten dugunean, gizarte zibila ere esaten ari gara, eta normala den bezala, egon behar dute. Zientzia komunitatea ez dugu aipatu. Zientzia komunitatearen lana ez da bakarrik evidentziak eskaintzea. Beste zerbait gehiago ere eskatzen diogu akademiari, eman dezan eta sor ditzan, etorkizun posible hoien inguruko zantzuak, ze bakarrik momentu honetan norbaiti galdetzen baldin badiogu. Ze espero duen etorkizunaz, oso jende gutxik esango dizu zerbait hobea espero izango duela. Eta nik uste dut horretan, denok daukagula erantzukizun bat. Amets egiteko, besterik espada ere, beste realidade batzuk irudikatu ahal izateko. Hor, era guztietako eragilek hartu behar dute parte, irudipena daukat, sistema honek eman dezakeena ikusi dugula jadanik. Edozein kasutan evoluzioa aipatzen dugunean eta gobernantza ereduen aldaketa, nik uste dut garrantzitsua dela aipatzea, evoluzio horrek bat hartu behar dituela, zabaldu egin behar dela aktore gehiagoren implikazioan. Eta horretan erabaki hartzeetan ere prozesuetan. Zekao, beste tentazioa da, pandemiaren hasieran ikusi genuen bezala, ez da, Txinako eta ekialdeko Asiako, ez? Zeren Edoi Etxartek esan dugu 21. mendea ekialdekoa izango da, nik uste Euskal Herrira begira ari zela bera, gero hori komentatuko dugu behar balin bada, baina pandemia hasieran oso modan jarri ziran, Txinaren eredua goraipatzen zuten argudioak, ezta? Botere zentralizatu bat, erabaki hartze azkarra, eta maila horretan autarkiaren eta, eztabaida politiko hori gabeko ereduen elementua. Tentazio hori ere egon daiteke hemen, esan nahi dut, eta beste eredu politiko batzuk ere indar hartzen duten enean Europan, eta hor beste batzutan hitz egin izan dugu, eskuin muturraren logika horretatik, esatea ez, hemen erabaki hartzeak oso poliki gertatzen ari dira, eta behar dugu zerbait efikazagoa, eta efikaziaren izaneran kontuz, ze gauza horiek ere ekar diezaiokete autoritarismoari ateak irekitzeko aukera bat izatea, eta batzuetan justoak diruditen elementuen gainean, eta kasu honetan ingurugiroa izan daiteke, irekitzen dizkiogu ateak sistema politiko ez justo bati, ezta? Eta eztabaida politikoa tokiz kanpo uzten duen sistema bati. Eta tentazio horiek nik uste dut egon daitezkela. Europar Batasunaren defendatzaile txanpona emango digute aurten Felix, baina nik uste dut aipatu duzunaren gatik egin justu, hor badagoela aukera bat, eta nik uste dut aukera horretan benetan alegina egin beharra dagoela. Ze momentu honetan, arazoak multifaktorialak eta egoera geoestrategikoa multipolarra da, baina funtsean bi ereduren artean erabaki behar dugula edo zabaltzen da, ez da? Merkatua nagusi den mendebaldea, ala, estatua nagusi den ekialdea. Hor tartean, Europar Batasunak beste zerbait egiteko aprobetxatu zuen egokiera, bigarren mundu gerra ezkiostik. Ez dakit. Uste dut ez duela guztiz garatu bere eredu alternatibo hori eta bizkorrago ibili beharko lukela bi indar edo bi polo horien artean benetan identitate propioz aurkeztu alizateko eta beste zerbait berri eskaini alizateko, baino zalantzari gabe eta erabat nator esaten duzunarekin kontuz tentazioekin. Eta argi dau, garapen eredu hori kolokan dagoela danok, ikusten ari garala edo txipaldaketa bat beharko dugula batzutan hainekagarri izan daitekena, gu oso posizionean gaudelako, gai honi dagokionez eta bar eta bar. Baina, segurazki guk ere gure posiziotik apur bat bere egin beharko dugu, esan edete... Seguru, baina pandemia mundial baten sartuta gauz, ateratzen ustez ia beste bat badator, ia uholdekin ezin bagara bizi gure herrian esate baterako eta gure etxea utzi behar badugu eta barra bar. Nik uste dut, hori beste bat izango litzateke? Segurazki denok ari gara artxipielagoa entzuten, ezta, podcasta, eta nik entzutearekin hasiera horrekin batera, pentsatzen nuen, 3 uholdeak aipatzen dituenean hasiera horretan,
Hori distopia bada, baina ez dirudi horren urrun egon daitekeen distopia bat. Eta kontuz, uste hori ere mai gainean jarri beharko degula, nik ere uste dut Europar Batasunaren bidetik, eta gian zuk eta biok Pilar jun behar dugu Tolosako inauterietara orten Europar Batasunez mozorrotuta, erabakiko dugu nola. Von der Leyen. Nik von der Leyen eskatzen dut. Ja, baina niri Charles Michel tokatzen zait, eta ez daki zuk Erdogan izan beharko ezu, ez daki ba. Ni Tolosan preste edozetarako. Bueno, pentsatuko dugu. Ni Tolosan jolasteko preste. Oso ondo, pentsatuko dugu. Jarraituko dugu honekin, Odeiri arratsalde hon esango diogu hirurok, Odei Arrausi daukagulako gurekin, eta bidean harrapatzen dugunez, tarte txiki bat egiteko. Odei, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan zabiltz, hasierako ideia horrebetetzen Bilbotik atera Glasgowra iristeko bide horretan. Hasierako, pentsatzen genuena betetzen, gogorra izaten ari da, ikusten ari zarenarekin, bagaiarekin lotuta bazabiltzelako bai reportajeak egiten albistegietarako. Zelan du bidaia? Ondo doa bidaia. Gaur lortu dugu, lehendabiziko elkarrizketa grabatzea, laster EITB-ko edabide desberdinetan ikusiko dugun istorio hoietako bat, eta, bidaia ondo dijoa, nekatuta gaude noski, baina hori ere batzen helburua, ezta? Bestera batera bidaiatuta eta kasetaritza bestera batera eginda, gauzak nola diren ere ikusi eta kontatzea. Odei, bagabiltzamen mailan esaten, txipaldaketa bat ekarriko digula honek guztiak. Klima aldaketari buruz berbetan gabiltzen nien, betorkizuna ikusten delako danok zer egin beharko dugula. Bai, argita garbi, zientziak azken aldean argita garbi esaten duen zerbait da, eta askotan kasetaritzatik, edabideetatik ez diogu horri behar bezala erreparatzen. Gai komplexu eta aurpegi desberdinak dituen krisialdi eta larrialdi baten aurrean gaudela esaten digu zientziak. Erantzun teknologikoek ez digute bakarrik, ez digute konponbiderik eskainiko, eurek bakarrik, eta hori komunikatzen eta hori kontatzen ahaleginduko gara kobertura berezi xamar honen bitartez. Guk elikadura sistemari, garraioari, gizarte mugimenduei heldu nahi diegu, besteak beste esparru guzti horietatik egin beharko diogulako aurre larrialdi klimatikoari. Zientziak argi esaten du aldaketa soziala, ekonomikoa, gure gizartea ulertzeko, gure ongizatea ulertzeko modua ere aldatu beharko dugula. Seguru, adar asko dituen berbetan hasi eta norabide asko dituen gaia dalako, gai orokor bat dalako. Beste bi lagunekin zabiltz, Odei, bazabiltzate lanien suposatzen dut, oso gogorra izango dau, Feliz eta biok esan dugulako bizikletan gu eskinatela joango inora badezpada, baina betik aurrera egin beharko dugu, zero izurketen alde, zer, ganori hartu. Lana gogorra suposatzen dut, Odei, baina ondo pasatzeko tartibe badaukazuela hirurok, nortzuk zaudete bidaian? Hementxe nire aurrean Aman Iglesias, kameralaria, berari esker jasoko dituzue irudien bitartez kontatu behar ditugun istorio guztiak eta elkarrizketa eta testigantza guztiak, eta metro batzuk atzerago, Amaia Larruzea kasetaria dago, bera ari da sare sozialen bitartez eta Gaztea Irratiaren bitartez gai garrantzitsu honen berri ematen. Eta bai, oso lan berezia izaten ari da, baina gogotsu gaude, batez ere topo egin ditugun istorio desberdinetan gauza bat somatzen dugulako, eta da larrialdi klimatikoa komunikatu egin behar dela bi aldetatik. Larritasun hori, azkar erantzuteko behar hori, zientziak hori dio, hamarka daukagu aldaketa sakonak egiteko gure gizartean, baina oso garrantzitsua da ere alternatibak, proiektuak positiboan komunikatzea, eta hori ari gara aurkitzen gure bidaian, eta horrek ematen digu ere lanerako gogoa. Hori da, positibotasun horrekin egiten zabetena komunikatu, eta batez behatzera begira jarri, ez da? Datozenak bebai, ez talako hau gurie eta momentu honetarako, apurtxuet, orokorrien pentsatzen hasi beharko garalako momenturen baten?
Bai, argi dago, gaur oantxe konexio hau egin aurretik La Pierre Blanche izeneko baserri baten egon gara, bertako abeltzainarekin, Remirekin, eta berak esaten zigun, berak baserri hori, esnea ekoizten duen baserri hori, urrengo belaunaldiari gutxienez egoera hobean edo dagoen egoeran edo hobean utzi nahi diola, hori dela bere ardura. Eta nik uste gizarte bezala hausnarketa hori egin behar dugula, ez? Norantz goazen badakigu, aldaketa klimatikoa eta krisialdi klimatikoa aztertzen duten zientzilariek hamarkadak daramazkite hori esaten, eta guk aldatu besterik ez daukagu. Urrengo belaunaldiei begira eta gugatik ere begira, aldaketa eta larrialdi klimatikoaren eragina oantxe bertan ikusten ari garelako. Bizikleta, trena, ferria erabilita, eskerrak sasoien zauzen, Odei. Bueno, sasoian gogotsu gabiltz eta kasetaritza egitera etorri gara, eta tren asko ere hartuko ditugu, asko kaldetu digute, zenbat kilometro bizikletan, zenbat trenen, trena eta garraio publikoa erabili nahi izan ditugu, distantzia luzeak egiteko biderik gutxien kutsatzen duen bidea delako, bizikleta erabiliko dugu eta erabiltzen ari gara, baina gu ez gara kirolariak eta hau ez da kirol erronka. Jan asko ala ere, indarrak hartu, eta Glasgow ingurutik gaudenien barriro bat egiteko aukera izango dugu hon, ala ere, Euskal Irrati telebistako edabideetan, interneten esan dugu, lankideak irratietan eta telebistako saio ezberdinetan Odei ikusteko eta bere bidea jarraitzeko aukera izango dugu. Odei, eskerrik asko, musu handi bat. Bai, zuei, agur. Besan dakue, onelako ekimenen bidez ikustarazi eta gaia behintzet mai gainean jarriko dugu etorretarako, balio dezala eta egingo diogu jarraipena Odeiri. Errefuxiatuen kontuekin ibili gara, borobiltzeko, Feliz? Bai, gai honen beste mutur badalako, ezta? Eta errefuxiatuetaz nik uste hitz egin degula, luze eta zabal, beste batzuetan, baina segurazki gutxitan jarri diogu errefuxiatu hitzari klimatikoa adiera, ezta? Eta gai honen beste bigarren elementu bada, nik uste geroz eta gehiago ematen den logika badala, aldaketa klimatikoak ere hainbat tokietatik mugitu behar duten familien eta pertsonen gaitzere badakarla berarekin, eta zer esanik ez, solidaritaterik erakusten ez badugu, edo solidaritate gutxi erakusten balin badugu kontinente bezala edo herrialde bezala, teorian justizia ezarekin lotzen ditugun eta ideologiarekin edo identidaderekin lotzen ditugun elementuekin, nik uste klimaren ondorioz errefuxiatu bihurtzen diren pertsonengan oraindik ez daukagula kontzientzia batere landuta. Datu batzuk munduen 2008-2020 bitartien, azken 10 urtietan, 55 milioi pertsonak emigratu beharra izan dute hondamendi naturalen ondorioz, uholdeak, lurrikarak, lehorteak, suteak eta bar. Aurreikuspena, 2000 milioi pertsona eskapatu egiten zaigu hau, izango dira klima errefuxiatuak 2100 urtean. Izugarria da. Izugarria da eta izugarria izan daiteke, eta azkenean, segurazki ondoan ikusten ez dugun heinean, ez gera jabetzen. Ze azkenean, gerraren baten ondorioz norbait errefuxiatu bihurtzen denean, ezta beti euskaldunoi gelditze zaigu elementu hori, gu ere izan ginen garai batean, guri ere tokatu zitzaigun, ezta, baino klimaren kasuan gu beti orain arte behintzat bizi izan gera munduaren ez toki epelean, ezta? Eta epelean mugitzea erosoa da, eta beraz kontzientziarik ez dagoenean hortaz jabetzea are eta zailagoa da, baino hortik ere kontzientzia hartzen joan beharko dugu, orain arte erosotasun honetan mugitu garenok, ere badaukagula zer egiteko bat. Eta kontuz, klima aldaketak ere gure erosotasun balizko hau zalantzan jarri dezakelako. Ikuspegi berekoi batetik baino ez bada? Pilar? Bai. Gaur nahi neu super naif eta zu. Batzutan, bai, batzutan funtzionatzen du, batzutan funtzionatzen du esatea, besteik ez bada egin dezagun gero gure gana, impacturik txikiena edo izan dezan, ezta? Eta, gero bakoitzak egin beharko du bere kontzientzian azterketa hori ote den, mugiarazten duen irizpidea edo. Kontuan izan behar dugu baita ere, klima errefuxiatu edo esaten dugunean, agian bi
aspektu desberdinetan ere inpaktua izango duela klima aldaketak. Batetik, ikusi ditugu azken bolada ja aluzio honetako hondamendi naturalak, eta hondamendi natural horiek milioika pertsona kanporatuko dituzte, beren jatorri tokietatik. Baina egokitzapena berak ere kanporatuko ditu pertsonak. Esaten baldin badugu munduko herrialde guztiek egin behar dutela ahalegin handi bat bera egiteko, beren energia kontsumoan, energia konsumorako nahitaez erregai fosilak besterik ez daukaten herrialdetan ere, sufritu berriro ere, baztertuta geldituko dira. Hau da, txamponak ez dauka bakarrik alde bat eta bestea, ez da? Urria eta binperrak kasu honetan poliedro bat da, eta inpaktu oso handia izan dezake jende askoren bizitzan, edozein erabakik. Eta erabaki ezak ere bai. Zalantza barik. Oendikan gehiago komplikatzeko. Eta badago horretan ere, Odeik aipatu duen beste elementu bat, labur-labur, nik uste dut oso garrantzitsua dela, referentziak sortu behar ditugu. Hitz eta irudi zehatzagoak behar ditugu, ulertarazteko zer gertatzen ari den. Errefuxiatu klimatikoak ez ditugu ikusten. Ikusten duguna da, uholde batetik edo zute batetik iesituan jendea. Auskalo honora duan, horiek hor daude. Eta berdin ez ditugu ikusten, eredu honek aurrez aurre dituen alternatibak. Eta alternatibak egon badaude, horiek ikusi behar dira. Mai gainean jarrita gaia, ze interesgarria eta ikusten gabiltz, zemate adar izan ditzakeen, eta jarraituko dugu seguru gaiari buruz berbetan Pilar Calzada, eskerrik asko. Feliz Arrieta ez da dila geratu bla bla blan. Nik bizikletaz ez, baina oinez juten naiz egunero lanera, hori ere zan beharra dago. Ikustezu badako zuitxuri, Horein gainetatxu beti indarrak hartzeko gure konture, eskerrik asko, etxeko guztiei, musan bat, biargatoz.